Maria Josefa Goikoetxea Iturralde. Baina, bueno, beti baserrin da inguruko jendeak indalaguna Josepa, Amona Josepa. Jaio zen hemen baserrian Petretekin, 1922an. Baserritan bat ez zaite zuen txikitatik lana, pixka jungo zen eskola, baina hemen nola lana zegoen. Hemen baserrian zegoen, aldatetikan baratza, animaliak, sagardua, sagarronduak, beste frutarbolak, gero zelaiak, hartua, danetik, orduan lan asko zen. Garai hortan sola zen, auzolaneko gauzak, sagarra biltzea jun behar baldin mazan, igual saste batean jutezean ingurukoak, da gero eskola eta hola. Baserren artean laguntzen. Eta txikitatik ezagutu dut gure izebakin pentsatu. Amona garaian, gero eta gehiago. Beste baserrita laguntza jutian, elkatzetzean hango gazteekin, da umeekin, da horre egingo zituzten be jolasak gauza, baina beste ez dakigu. Gerra aurretikan, normalian, kupela saltzezuna emakumea zen. Amona sagardua saltzen dute zala. 22 urtekin, eta pentsatu aurretik gane bai. Baina bere ama ingozun hasiera baten, da gero bera. Gote zan kupel onduan, beha eseita, mai txiki bat basuakor, eta txarruak, eta gero ukitzen zuen balde bat urakin basoa garritzeko. Eta txapona jasotzeko ere zerbait. Eta batzuk janari ekartzen zuen, janari etzuna ekartzen eskatzen zuen. Eta Amonak itezun tortilla bat, bokailo txiki bat, eta tortillak, eta kazulak ebai, prestatzen zuen sukaldian, eta gero jeitxite zuen jendia, eta edaten jarretzeko. Baina horretik sagardoiteko lana egiten zuten ebai. Sagarra biltzen, sagarra jo behartzan tokira eramaten, eta gero kupelak betetzen da bile bai. Leheno mangerak eta gutxi zeuden, eta bombak, orduan baldeka zera betetzen zian. Eta bidago dokumentatu asfalditikan emakume lanak izaten zara bai. Orduan lan guzti horiek txikitatik, eta zituen. Gero diktadurakin da hoi, emakumea pixkat gelditzen da gehiago. Barneko lanetan gehatzen da. Bai, jenden aurrian ez, paperoiak gizonezko hartzeu. Saroteko aurpegia beha zan, atxona. Baina Amona zan hemen dua, eta Amona zan aurrera teazuna dana. Hemen bere baserria, bere sagardua, geho baratza azoka jute zan. Negozioa, ez zan beria, borke hongo zan pentsatzet senarran izenian, atxonan izenian. Berez beria zena. Bere aita hil zanian, bere amakinda dana aurrera teazuna, eta gero denboran beti ondu da familia aurre ateatzen, baserria, jatetxia, sarotegia, nahiz eta egon segundo plano, ez? Baina beti behazan emakume oso indartsua, oso langilea, da hori orduan jendia batuitea. Irudia atxona zan, baina gero honea etortze zan eta ezagutzezuna, ikustezun behaz nolakoa zan, da zein darrazun, da azkenen ardatza behazala.